jarraituko dugu, berriz klikatuko dugu lerratuan, eta buelta egin behar du, beraz, -152 eta -74. Beste bat hartuko dugu, eta berriz, -152, eta orain izango da, ondo dago, hori da. Eta orain aldatu beharko dugu, hau aldatuko dugu, x-a, eta -211. Bale. Hirugarren tiburoiarekin joango gara orain, eta honek zer egingo du, joango da, hemendik, ona, eta gero bueltatuko da berriz. Bale, orduan klikatuko dugu sakatzean, erakutsi egingo da, erakutsi, eta beti klikatuko dugu. Orain berriz lerratuko dugu, hartuko ditugu batzuk, eta gero aldatuko ditugu. Bale. Hemendik aterako da, beraz, gutxi gora bera, 207 eta -148. Gero gora joango da, gutxi gora bera, 207 eta 50 adibidez. Gero ona joango da, gutxi gora bera, 178 eta 50. Gero ona joango da, gutxi gora bera, ona joan behar da, beraz, izango da, 178 eta -28, -28, bale, eta orain buelta egin behar dugu. Orduan, 140 eta 50. Bale. Orain, berdin, 207 eta 50. Eta geratzen zaigu azkena. Hau dena. Bale, eta 7, 207 eta -148. Bale, abiadura aldatuko dugu, beraz, 3 jarriko dugu hemen, 3 segunduan, hemen jarriko dugu 3, hemen 3 ere, hemen adibidez 4 aldatuko dugu, 3 eta 3. Eta, bigarren tiburoian ere aldatuko ditugu, zehaztu zaigu. Adibidez 3, azkar joango dira tiburoiak, bob harrapatzeko. 3, adibidez hemen 2, eta 3. Bale. Orain, laugarren tiburoiarekin joango gara, adibidez hau, eta hau joango da, hemendik ona. Bale. Hartuko dugu sakatzean, erakutsi, eta beti. Eta orain, lerratu egingo dugu. Bale, mugimenduan klikatuko dugu, eta lerratu. Eta adibidez, 3 hartuko ditugu.
hemendik ona joan behar da eta gero bueltatu. Adibidez, joan -128tik 105era. Eta gero, -50tik, txigora mera hemendik, 105era ere, eta 105, eta hemen ere 105. Segero bueltatu behar da, hasierara ona. Orduan hau, izango da -128. Bale, eta hau joango da azkar, beraz ipiniko dugu 2 eta 2. A ber, konprobatuko dugu. Bai, mugitzen dira. Eta faltatzen zaigu 5. tiburoia. Orain klikatuko dugu 5. tiburoian. Eta, non dago? Hemen. Eta hau joango da hemendik honaino. Eta gero bueltatuko da berriz. Klikatuko dugu sakatzean. Erakutsin. Beti. Eta lerratu egingo dugu. Ipiniko ditugu hainbat aukera, eta gero aldatuko ditugu zenbakiak. Bale, aterako da hemendik, beraz gutxi gora bera, 32tik 156era. Gero, hemendik, joango da hemendik, onaino arte, gutxi gora bera, -14. -14. Bale, gero joango da onaino, gutxi gora bera, 56, eta joango da -14. Bale, orain ere 56 eta joango da onaino. Joango da onaino. Eta orain bueltatuko da berriz. Beraz, kopiatuko ditugu lehen zeudenak. Hori da. -14. Eta falta zaigu beste bat. -14. Eta horrela. Eta hau izango litzateke azkena. Bale, abiadura aldatuko dugu, ipiniko dugu 3, 4, 3, 3, 4, eta 3 adibidez. Eta orain frogatuko dugu denak dabiltzatela. Bale, denak mugitzen dira oso ondo. Orain, pilotekin jarraituko dugu. Pilotak zer egingo dute pilotek? Sakatzean, aterako dira pantailara, beraz erakutsin klikatuko dugu, eta klikatuko dugu beti baldin eta. Eta pilotek beti baldin eta bob ukitzen egoten badira, orain bilatuko dugu ukitzen egon, sentsoretan, bob ukitzen badute, zer egingo dute? Eskutatuko dira, eskutatu, ze bobek jaten ditu, eta ezarriko ditugu puntuak, ezarri, puntuak gehi batean, bale? A ber, puntuak gehi batean. Bale. Eta hau pilota guztiekin gertatzen denez, bikoiztu egingo dugu, eta pilota guztietan agertuko da. Eta horrela ezaigu denbora asko kostatuko. Hau egitea. Konprobatu egingo dugu, agertzen direla. Bale. Eta berriz bikoiztuko dugu. Bale, orain pilota guztiek daukate hori, eta orain bihotzarekin jarraituko dugu. Bale.
bihotza, ikurrina berdea sakatzean, agertuko da pantailan, beraz, erakutsin klikatuko dugu, erakutsi, eta beti, baldin eta Bob ukitzen badu, zer gertatuko da? Eskutatuko dela, beraz, eskutatun klikatuko dugu, eta ez dugu, beraz, jarraituko dugu etxearekin, berriz ere ikurrina berdea sakatzean, aterako da pantailara, erakutsin klikatuko dugu, eta hau ja egongo litzateke. Orduan, orain, ondo aldatuko dugu, ze nahi duguna izango da. Bob bizitza gabe geratzen bada, Bobek ez badauka bizitza gehiagorik, pantaila berri bat agertuko da, game over adierazten duena. Beraz, margotu egingo dugu beste bat, orain aterako zaigu, eta adibidez, ondoa berdea ipiniko dugu, idatziko dugu game over, eta letra handiagoa ipiniko dugu, eta gorria. Hau mugitu dezakegu, honela, eta importatuko dugu tiburoi bat. Adierazteko tiburoiek jan dutela Beraz, hemen klikatuko dugu, downloads, eta tiburoia. Hau. Txikitu egingo dugu pizka bat, eta hau litzateke. Orduan, jada egongo litzateke, zer egingo dugu? Game over, ipiniko dugu hemen, game over, eta gidoian zer idatziko dugu. Ikurrina berdea sakatzean, ondoa aldatuko dugula labirintora, eta beti baldin eta bizitza berdin 0 izan, zer gertatuko da? Gong soinua, non dago gong soinua? Importatuko dugu. Eta gong soinua dago perkusioan. Gong, hau, entzungo da. Beraz, gong soinua entzungo da. Eta denei bidaliko diegu game over. Mesua. Idatziko dugu game over. Eta zer egingo dugu? Aldatuko da ondoa game overera. Eta game over pantalla agertzean programa geldituko da. Beraz, honetan klikatu egingo dugu. Mesua bidali diegu, beraz, denok jaso behar dute mesua. Orduan, kopiatu egingo dugu. Egingo dugu hemen, game over, mesua jasotzean, zer egingo dute pertsonai guztiek? Eskutatu egingo dira. Eta hau kopiatuko dugu pertsonai guztietan. Bikoiztu egingo dugu eta kopiatuko dugu guztietan. Eta bikoiztu egingo dugu. Guztietan agertu behar da. Eta agertzen da ere.